Kaixo, jarraian beste problema bat ebatziko dugu. Kasu honetan optimizazio problema bat daukagu. Nola jakin noiz daukagun optimizazio problema bat? Jakin daiteke galderan irakurtzen dugunagatik. Etekin maksimoa galerarik ez izateko baldintzak, hau da, gehienez zenbat produktu produzitu behar diren, gehienez, gutxienez, etekin masimo, minimoa, masimo, minimo hitza gehienez, gutxienez agertzen direnean, optimizazio problema baten aurrean gaudela ziurta dezakegu gehienetan. Halako problemetan batzutan optimizatu behar dugun funtzioa enuntziatuan agertuko zaigu, kasu honetan gertatzen den bezalaxe. Baina beste batzutan guk sortu behar dugu. Hartuko ditugu enuntziatuaren datuak, ez ezagunak eta asmatuko ditugu, eta ezagutzen dituzun erlazio edo formulen bidez, funtzio bat planteatuko dugu, optimizatu behar dugunaren arabera. Hemen ematen zaigun funtzioak zer adierazten du, etekinena da. Ekoizpen prozesu batean, produzioak kostu bat dauka, eta salmenta egiten denean, etekin bat geratzen da. Etekin hori nora lortzen da, salmentarekin lortutako diruari, ekoizteak balio duenak kenduta. Eta formula honek esaten digu, X produktu ekoiztu badira, zenbateko etekina egon den. Badakizu funtzioaren masimo eta minimo absolutuak azken finean alde batetik funtzioaren deribatuarekin lotuta dagoela eta beste alde batetik funtzioak bere definizio eremuaren muturretan dauden balioak ere kontutan hartu beharko ditugu. Azter dezagun beraz zen motatako funtzioa daukagun. Kasu honetan, bigarren mailako funtzio bat daukagu, ganbila da, hau da halako itxura dauka, eta beraz, X eta Y ardatzekiko ebaki puntuak egon daitezke. Y ardatzekiko ebaki puntu bakar egongo da, eta X ardatzekiko bi ebaki puntu egon daitezke. Ganbila denez, maksimoa bere erpina izango da. Eta erpin hori masimo erlatibo eta masimo absolutua izango da batera. Kalkula dezagun. Erpinaren lehenengo koordenatua, badakizu horrela kalkulatzen dela. Minus B, zati B-a. B eta X. Eta X karratorren koefizienteak dira urren ez urren. Hemen minus bat falta da. Beraz, minus 3,6, zati bi aldiz minus 0,0 bat. Emaitza, 180 da. 180. Orduan, 180 produktu ekoiztu behar dira etekin masima lortzeko. Etekin masima hori zen baden ez digut eskatzen. Eta jakina, 180 produktu horiek ekoiztu eta saldu behar dira bestela ez da etekinik lortzen. Horrela adirazi dugu erantzuna. Lehenengo galderaren erantzuna hauxe da. Bigarren galderarena, zer da hemen eskatzen dena? Galerarik ez izatea, ez etekinik, baina ez galerarik. Beraz, BX-en balioa, etekinena, 0 izatea eskatzen da. Orduan, 0 noiz den aztertu behar badugu, ekuazio hau ebatzi beharko dugu. Eta ekuazio honen soluzioak zentzu diren, orain adieraziko ditugu. Lehenengo soluzioa eta bigarren soluzioa. 60 eta 300 dira. 60 eta 300. Interpretazio grafiko egiteko zer hobe GeoGebra programa baino?
Problema osoa ebatzi halko genuke GeoGebra programa erabilita. Ikus dezagun nola. Behin programa irekita, sartu eremuan formula idatziko genuke. I berdin, hauxe da. Enter sakatuta, grafika ez da ikusten, zergatik ez da ikusten, eskala ez egokia daukagulako. Zaguaren gurpila erabiltzen badugu, eskala aldatuko dugu eta formula gertuko da. Hauxe da gure funtzioa, etekinen funtzioa. Funtzio honen balio maximo modu hurbilduan, hemen klik eginda lor daiteke. Ikusten duzu iaia automatikoki atera dela guk lortutako emaitza. Ardatzekiko ebaki puntuak ere modu hurbilduan lor daitezke. Klik egingo dugu hemen eta klik egingo dugu hemen. Hurbiltzen bagara asko GeoGebrak hurbiltzen du gehiago. Zehaztasun osoz lortu ditugu. Erpina lortzeko modu zehatzean, kas ikuspegia aktibatuko genuke eta kalkuluak hemen egingo genituzke. Horrela adieraziko genuke -b zati bia kontutan izan izendatzaile osoa parentesen artean egon behar dela, orduan hemen bukaeran parentesek jarri behar da. Hemen sakatzen badugu, adierazpen horbildua izango dugu. Kasu honetan balio zehatza denez, 180 denean lortzen da balio maximoa. Eta ardatzekiko ebaki puntuak aztertzeko, ekuazioa ebatzi beharko genuke. Funtzioa berdin 0 noizten. Botoianetan sakatuta, hortxe dira ebaki puntuen lehenengo koordenatuak, 60 0 puntua eta 300 0 puntuak dira ebaki puntuak. Kalkuluak askoz azkarrago egin ditugu GeoGebra erabilita, ezta? Erabili GeoGebra problemaen ebazpena egiteko edo eta problema bat amaituta egiaztapena egiteko. Problemaren hasieran esan dugun moduan, optimizazio problema askotan optimizatu behar den funtzioa guk sortu behar dugu ditugun datuetatik abiatuta. Eta hori izango da problema hauetan lanik zailena. Hori eginda bestea errez egiten da. Problema honetan ikusi duzu deribatuaren kontzeptua ez dugula erabili. Eta hori izan da bigarren mailako funtzio polinomikoa genekalako. Bere grafika parabola bat denez ez dugu behar izan. Orain, zaila zitez ebazten problema hau. Kontuan izan, enuntziatua ondo ulertu behar duzula, gero plan bat burutu behar duzu, horretarako estrategia bat aukeratuko duzu, eta horrela emaitza lortzen baduzu, egiaztatu behar duzula. Ez baduzu lortzen, atzera egin beharko duzu, eta berriz ulertu guztiz enuntziatua eta estrategia berri bat planteatu. Lortuko duzu, aurrera.